Lehenengo balorazio azkar egiteko, ze gaurko saioa hasi besterik ez da egin, esan behar duguna da, printzipioz ona dela epaiketa aurrera joango dalako, suspensioa bakarrik izan da, probaren inguruan erabakia hartzeko, baina ez dira planteatu kuestio garrantzi teknikoarekin. Horrek esan nahi dugu, aukera egongo dela, datozen egunetan gai honen inguruan zehaztasun guztiak emateko, deklarazioak entzuteko, perizialak ikusteko, eta azken finean, azken egunean konklusioak aurrera eramateko. Guk argi daukaguna da, gertaera hauek gertatu direla azpimarratu behar dugu, eta egiezko errelatoa dela Sandrak egin duena, eta horrek lotura zuzena dauka egindako Istanbulgo protokoloarekin. Horrek adierazten du esandako guztia egia dela. Gure tesi hori da, eta beste aldean dagoen defentsaren tesia da hau dela etaren agindupean egindako salaketa, eta nik uste dut demostratuko dugula hori gezurra dela, eta defentsa tesi besterik ez dela.